Manuel Rivas, idazle gallegoa, erreportaje bat egitera Euskal Herrira. Eta deitu zidan, niri elkarrizketa bat egin aizialako, beste jende askoren artean, ezta? Eta joan nintzen, eta pixka bat flipatu nuen esan zidanarekin. Berak esan zen, begira, egin nahi dut, gaia da Euskal Herria etaren ondoren. Nola irudikatzen duzu, etaren ondorengo, edo etari gabeko Euskal Herria. Duela 15 urte pentsa. Nik esan nion, bueno, aizu, Rivas jauna, ni uste, ez dagoela esentzu handirik, elkarrizketa honek, hori oso urruti behi dago, egun hori, eta ezin da imaginatu, eta, bar, bueno, iruditu zitzaidan, liburuaren izenburuarekin bat egin da, utopia bat planteatzen ari zela Manuel Rivas, garai hartan, duela 15 urte. Baina hori, gaur egun errealitate bihurtu da. Justu, guk ikastaro eman genuen, udan, artean eta bere amaiera iragarri gabea zuen, baina ja, sumatzen zen, ja, airean zegoen informazio hori. Udaberrian polena egoten zela, bueno, ja, airean zegoen aldaketari bat zetorrela. Orduan, eta ulertu nuen utopia zer den, eta niretzako utopia da. Ez, eta Xabier azpimarratu du ez da, hola, gauza imposible bat, hor nunbaiten galduta dagoena, baizik eta gauzak gertatzeko behar duten denbora epe bat. Gaur utopia dena, hemen denbora epe batera, denbora hori izango da luzeagoa edo laburragoa, baina gaur utopia dena izan liteke realitatea denbora gutxian. Eta horren arira, nik oso pozik hartu nuen, Xabieren proposamena, eta ni idazlea naiz, kazetariare ba naiz, eta asko interesatzen zaite politika, eta horren, bueno, pozik idatzi nuen testu hau. Ni pare bat gauza azpimarratuko nituzke. Euskal Herrian gogoeta politikoa falta dela. Oso gutxi eginda urteotan. Euskal Herrian politikan izan dituen bi ezaugarri nagusiak dira konsignak, osagarriak edo konsignak, izan da konsignan inguruan antolatutako politikaintza bat, eta emotibidadea, izan da sentimentuen inguruan, eta nola egoera bortitzak asko pila bat bizi izan ditugu, nera alde batean eta bestean, izan da emotibidade gilegizko batean oinarritutako politikagintza, eta falta zaizkio politika orok lekuztitan dituen beste bi ezaugarri. Bata da gogoeta politikoa, gogoeta egitea, gauzei buruz, eta bestia da, horren ondoren, estrategia bat antolatzea. Gogoeta horretan, erabaki ditugun gauzak lortzeko, estrategia eraginkor bat. Nik Lakoff eta irakurri izan ditut, hainbat pentsalari irakurri izan ditut, Lakoffek kontatzen du nola estatu batuetan, alderdi guztiek dituzten, pentsamendu politikoaren laboratorioak, laborategiak. Hor hartzen dituzte pentsamendu politikoko eta filosofiako eta komunikazioko ikaslerik onenak diru asko gastatzen dute, kontratatzen dituzte eta horiek dedikatzen dira pentsamendu politikoak garatzera. Gero, alderdiek gizarteratuko dutena. Komunikazioari ere garantzia honen baten diote, ideiak komunikatzeko modu egokien bila. Horren guztiaren falta larria nik somatu izan dut beti Euskal Herrian, eta iruditzen zait orain, eta bere agurra eskaini duen honetan, zabaldu dela, oso aro interesgarria, posibleengo duena, gogoeta hori, eta estrategien finkapen hori. Eta alde hortatik, liburu honen aportazio izan liteke, gogoetaren alorrean, hemen, gogoeta, askotako gogoeta daude. Alde hortatik nik ikusten dut interesgarria hemen liburu honetan egin den testuen bilduma.